Manol, tor. Hauxe da, zutzako puntuen. Beharrezkoa da elkartasuna. Ondoan beti behar zenuke laguna. Hori da ondo sentitzen laguntzen dizuna. Bizirik mantentzeko, bizirik mantendu daiteke garuna. Eta bertso bateako gaien, zure txikitako jostailuak kaxa batean sartu eta ume behartsuei bidaltzea erabaki duzu. Zure txikitako jostailuak kaxa batean sartu eta ume behartsuei bidaltzea erabaki duzu. Txikitan beti ibiltzen nintzen, lagunekin frontoi baten, etxera helduta egoten nintzen, telebista hoien arten. Ez ditut bate gutxinez 14 urten, ia beraiek ni baino beten.